Galicia para que se vean allí los jardines, qué jardín es el que más gusta ese día. Después de muchos años de colaboración y viendo la inquietud que existía en el municipio y desde el ayuntamiento de dar un empujón a todo lo que tiene que ver con el paisaje y con este tipo de actividades y de hacer visitas a algunos de los, digamos, más prestigiosos certámenes que se dan de esta categoría, pues se tomó la iniciativa por parte del ayuntamiento de recrear en un espacio como este, como Zumardi Handi, algo que atrajera a todas las personas interesadas por el paisaje y por algo innovador dentro del paisaje y por ver qué cosas se pueden hacer nuevas dentro de este mundo, a todos los interesados hacia Tolosa. Queremos, o no es nuestra intención, crear un foro importante, meternos dentro de un circuito internacional de festivales, que haya gente que venga, que se tenga referencias, que haya presencia de Tolosa y de este certamen a nivel internacional. Estamos en contacto con revistas como Paisajismo, que hace referencias a todos los certámenes que se hacen en el mundo de este nivel. Y tenemos que decir que para esta primera edición, cuando se nos encargó por parte del Ayuntamiento de Tolosa que buscáramos quién podía dar una buena imagen de la realidad del paisajismo actual en Guipúzcoa, pues decidimos intentar invitar a las personas que pensábamos que eran más relevantes a nivel guipuzcoano, ¿no? Además de este certamen y de poder divulgar lo que pensamos que es el arte en el paisaje, queremos destacar la posibilidad que ofrece este evento de crear 4 puestos de trabajo durante estos 6 meses, que va a suponer, el hacer un mantenimiento especial de todos los jardines que se van a realizar durante este periodo, el atender a todas las personas que estén interesadas en visitar las instalaciones con visitas guiadas y el atender un puesto de presentación o de recepción y una pequeña taberna. Quiero decir que además de ser un esfuerzo por parte de todos a la hora de realización, va a haber personas que durante este tiempo se van a ver beneficiadas de esta acción. Alde batetiken iraungo dute jardin hauek 6 hilabete, etortzen dan jende guztiari eskatuko zaio baloratzeko zein dan beraiek gustatzen zaiona gehiena, eta datorren urte begira jardin hori geldituko da hemen gordeta eta hurrengo urtean jarraituko du hemen egoten. Datorren urtean 6 izan beharrean izango ziren 5. 5, berri, gehi beste bat zubia pasatu aurretikan ere egingo dala Tolosako udalak prestatuko duna. Orduan gaia ez dakigu zein izango dan eta Europa mailan, lantzatuko dugu deialdia. Beste aldetiken, datorren larunbatian irekiko dugu jendeari, arratsaldeko 5etan irekiko da, eta arratsaldeko 6etan, kontzentratuko gea, zubian, eta hortiken joango gara, jardinez jardin bisita gidatu bat eginez. Orduan egile bakoitzak hemen egongo da, paisajista bakoitza hemen egongo da eta esplikatuko du, beren ideia zein izan dan eta nola jorratu dun, edo esplikatzeko zen eta gaia, eman genion gaia zan Tolosa. Tolosaldea garatzeneko turismo sailetik, proiektu hau, aurkeztu zigutenean, udaletik, ikusi genuen lehenengo puntutik ja, interesgarria zala turismorako. Batez ere, sare batetan kokatua dagolako, esaten ari gealako, ez, internazionala dalako, eta ikusten genulako, izan daitekeela, jendea erakarriko duen zerbait. Azken finean, gure helburua da turismo sektorea dinamizatzea. Turismoak, P I B-aren %5 suposatzen du, eta Tolosaldeko, bai alojamendu, bai ostatu, jatetxe, taberna eta besteei gure zeregina da azkenen hauei laguntzea eta jendea erakartzea beraien negoziotara, bai komertzioetara ere. Orduan, horrelako ekimenak, guretzako oso interesgarriak dira, eta gure helburua da lorategiak, ahalik eta ezagunena egitea, ahalik eta jende gehiena erakartzea, eta baita ere lortzea nolabait ere, sare bat. Alegia, bisitatzera etortzen direnean, lorategira, bai bisitatzea baita ere topika, gelditzea ostatuetan bazkaltzen, eta norbaitek asteburuko plana egin eta gainera bertan eskualdean lo egitea lortzen baldin badugu, ezin hobeto. Orduan, lan bat egin dugu topikekin batera baita ere, Eskoletan eta beste, bisitak eta antolatzeko, bisita konbinatu moduko bat. Eta gero, komentatu dute, hemen informazio puntu bat jarri da sarreran, nolabait ere, ikusteko, ze jende mota datorren, eta gero erabakiak bai hartzeko, ez? Hau promozionatzeko garaian, eta baita ere, eskainiko dira, bisitak, kanpotik etortzen dian jendeai pixka bat azalpen batzuk emateko.